Eta hemen gaude gure laborategian esperimentu batzuk egiteko. Kaixo lagunok, ni deitzen naiz Ibai. Esperimentu honen tituloa da izotza flotatzen duela ez. Ze frogatu nahi dut. Izotza flotatzen duela uretan. Osagaiak eta materialak behar dugu ontzia, izotza eta ura. Egiteko era. Lehenengoz botatzen dugu ura da ontzian. Eta gero botatzen dugu izotza. Eta ikusiko duzue flotatzen duela. Kaixo lagunok, nik naiz Mikel, eta esperimentu honen tituloa da Arrauts magikoa. Esperimentu honekin frogatu nahi dut sua, airea lekua okupatzen duela. Osagaiak eta materialak. Ospoluak, arrauts egosi bat eta botil garden bat. Egiteko modua. Lehenbizi hartzen dugu bi poluak eta eta esperimentuaren titula da erortzen ez den ura. Osagaiak eta materialak. Ura, kartulina, edalontzi bat. Egiteko era. Lehenengoz, ura botatzen dugu. Eta orain ipintzen dugu kartulina eta buelta ematen diogu. Eta ura ez da erortzen. Ze fuertza batzuk ez duguna ikusten goruntz egiten dute. Ni Noa naiz eta nire esperimentuaren titulua da burbuilak egiten. Osagaiak eta materiala. Ozpina, ur edalontzi, luze eta garden bat, tapa bat eta bikarbonatoa. Lehenengoz, bikarbonatoa botatzen dugu ontzira. Eta gero azkar botatzen dugu ozpina. Eta ikusten duzu ere demostratu dut bikarbonatoa eta ozpina elkartzen direnean reakzio bat egiten duela. Kaixo lagunak, ni Ibai naiz eta nire esperimentuaren titula da ura zurgatzen. Frogatu nahi dut papera ura zurgatzen duela. Horretarako osagaiak eta materialak. Ura, edalontzi bat, garden batzuk, paperan eta errotukiak. Lehenengoz, paperan puntak koloretan margotuko ditugu.
esape kolorea, Idoia? Laranja. Horia. Berdea. Urdina. Orain, ura edalontzi gardenetara botako dugu. Goraina ez. Gero, paperan uretan sartuko dugu. Eta hemen ikusten dugu ostadarra formatzen ari dela. Papera ura zurgatzen ari delako. Kaixo, nik Aiur naiz. Eta nire esperimentuaren titula da erotzen ez den ura. Osagaiak eta materialak. Karta bat, edalontzi bat, eta ura. Egiteko era, ura botatzen duzu, edalontzira. Eta goraino bete behar duzu. Gero karta ipini. Eta gero buelta eman. Ni Nikole naiz. Eta nire esperimentoren tituloa txanpon galdua da. Frogatu nahi dut argia. Ura ez diola uzten argiari pasatzen. Osagaiak eta materialak. Txanpon bat, edalontzi garden bat, eta ura. Egiteko era. Lehengo, txanpona hartzen dugu edalontziaren azpian. Eta gero, ura botatzen dugu. Eta ikusten duzuena ez txanpona ez da ikusten. Kaixo, etor naiz. Eta nire esperimentuko izenburua da koloreak banatzen dira. Osagaiak eta materialak. Egurrezko makila, papera, errotulki bat eta alkohol eta bote bat. Lehengoa, margosten duzu paperan kolore bat. Gero, hartzen duzu alkohola eta sartzen duzu botean. Eta sartzen duzu pizkatxo bat. Gero, makilan pegatzen duzu papera eta gero Kaixo, nik Kenai naiz, eta nire esperimentuko tituloa da olioa zelan flotatzen du ur gainean. Egiteko era. Lehengoz irekitzen dugu botila eta botea.
Bigarrenez, botatzen dugu ura olioa. Eta nik demostratu dut olioa... Ezaiguzu zer ikusten dan? Ikusten da olioa ez joaten dela bera. Non geratzen da olioa? Goian. Eta zergatik gertatzen da horik nahi? Ura pisatzen duelako gehiago olioa baino. Ni oier naiz eta nire esperimentuaren izenburua da eskuak garbitzearen garrantzia. Ni frogatu nahi dut eskuak oso garrantzitsua dela. Garbi izatea, ez da? Garbi izatea, osagaiak eta materialak. Later bat, piperra, fairia eta ura. Egiteko modua. Lehenengoz, ura botatzen dugu latera. Gero piperra. Eta gero jairia sartzen duzu eta gero ikusiko duzu zer gertatuko den. Jaten dela. Zergatik? Piperra ikutzen dudanean jaboia hiltzen da. Beraz? Frogatu dut eskuak oso garrantzitsua dela garbitzea.